Euskal preso eta iheslarien egoerak hobera egin du azken urteotan, baina lan handia dago oraindik egiteko arlo horretan, eta horretan dihardu Harrera elkarteak, eta horretaz hitz egiteko gurera etorri da Egoitz Koto. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz? Oso ondo. Ondo. Harrera elkarteak nola kokatzeko? Nola definituko genuke? Bueno, Harrera elkartea 2012an jaiotako elkarte asistentzial bat da, eta bere helburua hasieratik izan da espetxetik, erbestetik edo deportaziotik bueltatzen ziren emakume eta gizonei asistentzia ematea. Hori da oinarrian definizioa. Sakandu dezakegu beste gauza batzuetan. Eta ze helbururi erantzuten zion Harrera horretan? Azkenean, Euskal Herrian egondako gatazka politikoaren ondorioz zeuden preso deportatuta iheslariak bizi izan dituzten egoera kaskarrei erantzutearen helburua zen. Hau da, hauek bueltatzerakoan gurera, etxera, nola lurra hartzen zuten. Lurra hartze horrek beste herrialde batzuetan ere zenbait gatazken ondorioz ikusi izan da behar horiek ematen zirela, eta gurean ere horreri erantzutea genuen helburu. Eta, bueno, egia da bilakaera bat egon dela, 2012an sortu zenean elkartea presoen kaleratzea izaten zen behin zigorra beteta kaleratzen ziren, eta gaur egun kaleratze horiek modu mailakatu batean ematen ari da, ibilbide juridiko penitentziario bat abiatzen ari direlako, eta orduan horretara egokitzen ari gara, eta azken urteotan hori izaten ari da gure lana. Eta azken urteotan hori eguneroko lan hori nolakoa izaten da? Oso ezberdina, eta aldagai askoz gehiago sartu dira jokoan. Azkenean, lehen esan dizuan bezala, lehen espetxea gelditzen zen atzean, eta orain ez. Ez behintzat modu zatz batean, ez? Gertatzen dena da, 3. graduak eskuratzen dira, kaleratzen dira, behar batzuk dira, lanak topatu behar dira, gradu horiek mantentzeko, sartzen ari dira gartzelara lotan, horrek ez dizu ahalbidetzen bizitza normala egitea, beharrak sortzen dira pisuekin, ze badaude igual preso batzuk nafartarrak direnak, daudenak Gipuzkoako espetxeetan, eta ezin direna joan beraien etxetara, orduan sortzen dira, pisu asistentzial batzuk lortu izan dira, eta martxan ditugu 3 pisu, hauei emateko, badaude, esan dizudana, lanak enpresekin bilatzea kontaktuak, ekonomikoki lagundu behar izatea, garraioak lanera gero bueltatzeko, kotxeak eskuratu behar izan dira, pilo bat gauza, egunerokotasunean gu normaltzak jotzen ditugun hainbat gauza, sortu zaizkigu, eta gainera modu numerikoki nahiko altuan. Orduan, Harreraren beharrak gero eta handiagoak izan dira, eta horretan gaude. Eta presoek adibidez nola erantzuten diote zuen jardunari? Ondo. Azkenean, Harreraren arloak igual lau izan daitezke, alde batetik juridiko administratiboa, presoak irtetzen direnean, nana egin behar dute, erroldagiriak, hainbat kontu, igual pertsona bat eman dituena 20-30 urte tarteko espetxealdia lehenengo gradu batean, gauza horiek erdolduak ditu, inkluso batzuk ez dituzte inoiz egin, ez? Badago jendea igual 20 urtekin sartu zena eta 40 urtekin irtetzen dena, ez? Eta orduan bizitzaren ibilbide horiek ez dituena inoiz transitatu, eta Harrera horretan egoten da jendeari laguntzen. Badaukagu gero osasunaren arloa hasiera batean izan zena nagusiena, baldintza horietan, lehenengo graduak, espetxean urrunketan, dispertsioan, isolamendu iraunkor eta sistematiko batean sartuta, pertsonak kalte nabarmena jasatzen ditu. Eta orduan
horreri erantzuteko sare bat sortu egin zen, non zeuden psikologoak, non zeuden hortzetako medikuak, non zeuden ere fisioak, behar hoiei erantzuteko. Gaur egun hori aktibatua mantentzen da, dago kriston sare potentea, eta bueno, jendeak olako beharrak dituenean, gu gaude hori eskura jartzeko. Gero badaukagu lanaren kontuarena, eta bueno, ere lehen hasiera batean ere kontaktuan jartzen ziren enpresak eta kartzelatik, erbestetik edo deportaziotik bueltatzen ziren pertsonak enpresa horiekin, eta saiatzen zen lan harreman bat sortzen, bizitza horiek bideratzeko. Eta gero rollo ekonomikoa, azkenean badago jendea irtetzen denean, esku bat aurrean beste atzean, eta orduan harrera hor dago, diru bat emateko, hilero, egunerokotasuneko gauzei aurre egin ahal izateko. Baita ere, ikusten ari gara, gero igual sartzen gara historia hortan, ikusten ari gara, hainbeste urte preso emandako pertsonek kotizaziorik ez dutela. Orduan badago jendea adinekoa, ez diena emango kotizazio urtea, gero pentsio kontributibo bat jasotzeko, eta hortan ere egon nahi dugu, eta egongo gara, eta egoten ari gara, olako pertsonei dirua ematen, betetzeko eta soldata duin bat hilean izan ahal izateko, bizirauteko kalean, bestela bergizarteratze famatu hori esertan gelditzen da. Hori da. Esango dugu elkartak ere abestia badaukala, Brigadeloko eta Zea Maizek harrera leku bat kanta egin zutelako, zergatik zehartarako behar du harrerak abesti bat? Bueno, azkenean ere hurbildu nahi ginen jende gazteari, uste dugu harreraren, adibidez orain komentatu dizudan, pentsioen kontua, hau luzerako kontua da. Eta gure hausnarketa da, gu elkartasun herri bat gara. Eta aurreratara izan ditugu hainbat proiektu, 11 proiektu, herriaren bihotzetik jaio izan direlako, eta jendearen elkartasunetik. Orduan, abesti hori nolabait hurbildu nahi ginen jende gazteari, eta jende gazteari keinu bat egin, esanez, hemen dakagu gatazkaren ondorioak bizirik daudenak eta urte luzez egongo direnak. Eta tamalez, gaur egun badaude belaunaldi batzuk, hau bukatzen denerako ja ez direnak egongo. Eta beste batzuk igual lekukoa hartu beharko dutela, eta jendea jabetu behar da hortaz. Eta bueno, hausnarketa hortik joan zen, eta nola lotu jende gaztea, eta nola atentzioa deitu edo beraien arreta gure ganatu, eta abesti hori jaio egin zen. Eta behar bada, izango da, azken belaunaldia euskal gatazka ezagutuko duen... Espero dugu, baiet, espero dugu, beste belaunaldirik ez zidan, ni alaba badakat, 13 urte dituena gaur egun, motxiladun umea izan zen, eta espero dut berak hori iraganean ustea eta bere seme alabak izaten baditu edo hurrengo belaunaldiak hori ezagutzera eseltzea. Esango dugu Nazio Batuen erakundeak euskal presoen bergizarteratzerako babes instituzional eskasa nabarmendu duela, orain dela gutxi. Ze irakurketa egiten du Harrera Elkarteak horren inguruan? Bueno, gu aurreko asteazkenean prentsaurreko bat eman genuen, eta giza eskubideen behatokiarekin batera. Bere garaian Harrerak giza eskubideen behatokiari pasatu zizkion informe batzuk, kartzelatik eta arbestetik bueltatzen zen jendeaz, eta hauek Nazio Batuen erakundean aurkeztu ziren, eta hauek erabili zituzten irizpide bezala markatzeko aholku batzuk, ez? Pasan egunean hori azaldu genuen, eta kontua da guk eskatzen duguna, eta Nazio Batuen hausnarketa babesa hartuta, babes bezala hartuta, ze azkenean beraiek ere esaten dute, guk esaten dugun gauza berdina, eta da administrazioak eta estatuak bere gain hartu behar dute bergizarteratzea. Hau ondo dago, esan dizudan bezala, elkartasun herri bagara, elkartasunetik jaiotzen dira 1000 kontu,
baina hemen badago ardura bat ezin dena beti jauzi gure edo elkartasun herri horren bizkar gainean, ez? Eta gu administrazioari luzatzen dioguna hori da. Egiten ari gara ikerketa, zaurgarritasun ikerketa bat, eta zaurgarritasun ikerketa hortan badaude 1.000-1.200 pertsonen artean bilatzen ari da, 2000 urtetik aurrera 5 urte baino gehiago espetxea jasan dituzten pertsonen, edo bestea jasan dituzten pertsonen elkarrizketekin. Identifikatzeko modu zehatzago batean zein dan egoera, ze oraindik inoiz ez da egin eta ez dakigu ze mapa emango digun. Hori lortuta, ondorio nagusiak administrazioa eta eragile politiko, sindikal eta abarren eskuetan jarriko da, arazoa mahai gaineratzeko eta jendeari gonbidatzeko norberak bere ardurak hartzeko historia honetan, ez? Gu hartu izan ditugun bezala eta hartuko ditugun bezala, uste dugu badaudela. De hecho, Nazio Batuen Erakundeak esaten du, ez dela bakarrik gizarte iniziatiba konkretuetan oinarritu beharra, baizik eta administrazioen implikazio hori eskatzen du. Administrazioak aipatuta, orain dela pare bat urte 3 Eusko Jaurlaritzak bereganatu zuen espetxeen eskumen hori, horrek zertan lagundu izan badu? Bueno, nik uste dut argi dago hor ez dakit paradigma, baina bai txipaldaketa bat egon zela, ez? Ikusi dezakegu bakarrik Nafarroko, Iruñako espetxean, oraindik Madrilen esku dagoela, eta hemengoetan zelako bilakaerak ematen ari diren, ez? Leku batean badagoela borondatea, edo behintzat borondate minimo bat badagoela iraganeko egoera horreri buelta emateko, eta normalizazio bat bilatzeko, eta azkenean oraindik salbuespen politika hori guztiz desagertu ez bada, esan dezakegun ikuste dut hemen igual lausotu egin dela, kaben. Eta orduan, nabarmena da, nola ikusten dugun jendea kaleratzen eta ibilbide juridiko penitentziario hori egiteko aukerekin, Iruñan ezinezkoa da. Eta, estatuko beste lekuetan. Harrera elkartearen inguruan ari gara Egoitz Kotorekin, esan dugu nolabait bolondrez lanare badela Harrera elkarterena, nolabait laguntzaileak behar direla, 5.000 eta gehiago kanpaina martxan daukazue? Bai. Zer helbururekin? Bai, egoera berri hau behar guzti horiek sortu zirenean, kalera irtetzeko moduak aldatu zirenean, 3.200 bazkide inguru ginen, eta txerto ekonomikoa behar genuen bultzada bat, ez? Eta erronka bezala esarri ziren 5.000 lagun, 5.000 baietz izan zen. Eta lortu ziren oindala hile batzuk, martxoak aldera edo, eta horretan jarraitzen dugu, handitzea, baino, pixka bat, uste dut, azkenean lehen aipatzen genuena, luzera begirako erronka daukagu, erronka ez txikia, eta jendearen laguntza behar dugu. Baino, azkenean, bazkidetzak garrantzitsuak dira, funtseskoak, hori ez dut ukatuko, baino badago ere beste bertiente bat, eta da herrietan jendea zaintzaren txiparekin egon behar da, gure ustez. Azkenean kalera irtetzen den jendea, sarritan deskontestualizatua irtetzen da, zergatik gatza da, egokitzea gizarte, ezagutzen ez duzun gizarte batera zurea bada ere. Eta uste dugu egokitze hori zaintzaren ikuspuntu batetik errezagoa izan litekela. Gu jendeari esaten diogu harreraren begiak eta belarriak izan beharko zirela herrietan eta jendea espetxetik, erbestetik, deportaziotik bueltatu denean egoera eskasetan ikusten dituenean edo harrerari zuzentzea, esateko behitu hemen badaukagu pertsona bat, uste duguna laguntza eta
hori da jendearen implikazioa hortik etorri daiteke, ez? Azkenean jendearen bihotza edo harrera da jendearen bihotzan taupadaka ibiltzen dana, ez? Eta hori da behar duguna. Eta harrerak kide egiteko aukera ere badago oraindik? Bai, hori beti dago, gainera, bueno, hor ikusten da bazkidetza horrian desgrabatzeko inkluso aukera badagoela, eta bai, 60 euroko kuota minimo badago, eta, bueno, gero hortik aurrera nahi duenak. Badago ere, beste gauza sortu izan zitzaiguna, Jose Mari Esparzaren artikulu baten harira, honek kontatzen zuen nola bere herrian pertsona nagusi bat hurbildu zitzaion eta esan zion bere patrimonioaren zati bat historia hontan borrokan dihardutenei ustea zuela helburu, ez? Eta hortik hausnarketa bat bota zuen artikulu batean eta gu eskularru hori jaso genuen eta uste dugu, keinu itzela dela, ez? Badagoela jendea eta jasotzen ari da, jende ezberdinetatik, borondatea, jendea igual seme-alabarek ez dituena, eta bere urteetan modu xumean pilatutako gutxia bada ere, holako elkarte baten izenean utzi, dana eman dutenei bizitza duin bat ziurtatu ahal izateko, ez? Eta hori ere azkenengo garaietan mahaigaineratu dugu, eta horretan gaude, modu ezberdinetan, bai. Eta behar bat egongo da jendea diruz lagundu ezin izango duena, aipatu duzu zaintzaren... Bai, hori da, oso garrantzitsua da, ze funtsezkoa da zuk gaitasun ekonomikoa izatea, baina funtsezkoagoa da jakitea nora bideratu behar duzun gaitasun ekonomiko hori, eta harreran kriston lantalde txukuna dago jendea oso implikatua, bihotze erraldoiakin, baina ez gara leku guztietara heltzen. Eta leku guztietara heltzea horrexegatik esaten duen bihotzak eta belarriak eta begiak izan behar dela jendea, baina bihotza ere. Harreraren bihotza jendea da. Eta jendetik jasotzen ditugun tokeak, aizue behitu hemen dago, oindala gutxi, kide baten asistentzia bere gain hartu du harrerak, familia ez zeukana, eta bere azken egunak duintasunez pasatzeko aktibatu izan da komunitatea, zaintza, eta guztien artean nik uste dut lan oso txukuna egin dela eta merezi zuen azkenengo bizitzaren tartea duintasunez pasatu izan du, ez? Eta hori da bilatzen duguna, eta azkenean harrera eta komunitatearen elkarlan hortan eman da zaintza hori, ez? Orduan, hortik... Zuzeu egoitz ere harrerakide zara, nola lagundu dizu elkarteak? Nahi duzunen arte, nola lagundu dizu? Bai, nik espetxetik irten nintzen, nik 20 urte eman ditut espetxean, eta, nire kasuan, nahiko 43 urtekin irten nintzen, eta, familia neukan, ingurua, nahiko babestuta nengoen, baina adibidez nik gaur egun lana dut, harrerak bere garaian gidatzeko baimena ordaindu zialako, ez neukalako dirurik aurre egiteko olako egoera bati, eta eskatu nien laguntza, eta horreri esker ni gaur lana dut, eta ogibide badakat, eta bizitzeko aukera dut. Orduan, badaude gero bestelako, igual kontakizunak edo gertatu daitezkena, ez? Adibidez, nanarena aipatu dizuana, ez? Sarritan ematen da egoera, pertsonak atxilotuak eta torturatuak izan direneak joan behar izatea komisaldegi horretara nana berriztera. Eta jende askori aldapatxuegia egiten zaio, eta harrera egoten da hor. Eta harrerako kide bat egoten da beti hor, babesa ematen. Eta azkenean funtseskoak dira gauza batzuk, espetxetik pasatu garen asko kolako egoerak bizi izan ditugu, eta eskertzen da. Eta nire kasuan nik harrerak lagundu egin nau, bizitza bideratzen. Nire familiakin batera, baina.
Esango dugu Egoitz, 100 bat preso geratzen direla oraindik ere Euskal Herriko kartzeletan eta Harrera Elkarteak egoeraren ze balorazio egiten du? Bueno, gauzak nahi baino geldoago doazela, hori argi dago. Nik uste dut gauzak aktibitate armatua bukatu zenetik eta gauzak aldatu zirenetik urten mordoska pasatu direla eta uste dut gauzak konponduak egon beharko liratekela, baina badakigu norekin ari garen eta badakigu hau indar korrelazio kontua dela. Orduan, positiboa ikusten dugu, baina argi daukagu, nahiz eta eskuduntzak lakuan egon gaur egun, indar gehiena, esfortzu gehiena, alde hortatik etortzen ari dela, ez? Presoen aldetik, azkenean, lortzen ari dira gauzak, nahi baino geldoago, eta beti bezala irakurketa positibo bat egiten dugu, azkenean objektiboki egoera lehen baino hobeagoa dela, nahiz eta gauzak beste ritmo bat eskatuko luketen. Eta Euskal Presoak Hizpide Egoitz badira sare herritarra etxerat elkartea. Bai. Nolakoa da Harrera Elkartearen harremana elkarte horiekin? Oso ona, oso azkenean askok senideak izan gara eta barruan egon gara, baino bai, elkarlana azkenean gu adibidez datu asko beraiengandik jasotzen ditugu, guk maneiatzen ditugun presoen datuak eta beraiek pasatzen dizkigute. Orduan, oso, elkarlana beraz. Elkarlan txukuna, bai. Eta zer erronka ditu hemendik aurrera Harrera Elkarteak? Esan bezala, momentu honetan zaurgarritasun ikerketa hori bukatzea, udazkenerako, ondorio horiek aurkeztea behar bezala, eta zabaltzea behar bezala, eta gero, badaukagu eskuen artean, irtetzen jarraitzen den jendea eta behar izanei egokitzea, eta pentsioen kontua ere hor daukagu, nola lotuko dugun hori, badauzkagu hor lehen aipatu izkizuan erronkatxo batzuk, azkenean lanean jarraitzea, eta azkena etxeratu arte eta gauzak bideratu egon arte, lanean diardutea, ez. Horrekin geratuko gara Egoitzko, eskerrik asko, amaikari tartetxo bat egitarren. Eskerrik asko zuei.